Ondo Intzadromoaren helburua bada euskara sustatzea, Sestaon herrian, euskaldunak elkar ezagutzea eta azken batean euskara gelatik ateratzea, euskaltegitik, institututik, eskoletatik ateratzea kalera. 200 lagun elkartu dira eta txokotan elkartu ditugu, ba 5-6ko taldetan eta 3 mintzagai eman dizkiegu. 15 minutu izango dute mintzagai bakoitza jorratzeko. Eta denbora hori pasata toki saldatuko dira, ba alik eta jende gehienekin hitz egin ahal izateko. Arratsaldekoa 6:30 izango da Duples tabernan. Pizka txikiagoa izango da, familiakoa.